Finkatu nahirik hizkuntzaren zutabeak, elkartuz doaz herri euskara taldeak, hizkuntzaz beste eginkizunik gabeak, hitzak ekintzak bihurtzen diren labeak. Euskara Elkarteen sorrera eta garapena ez dira errazak izan. Hori, ongi dakigu Euskara Elkarteetako kide eta lagunok. Atzera begiratzean, duela 25 urte Euskara Elkarteen mugimendua irudikatzeko, antolatzeko eta abiarazteko ikuspegia, sena, jakintza eta ausardia izan zuten gizon emakumeen lana goraipatu besterik ezin dugu egin. Urteen poderioz, elkarteak sendotu egin ditugu. Euskara, karga ekonomikorik eta sozialik gabe, aberastasun iturri, lanpostu sortzaile eta komunitatearen lotura sendoa dela erakutsi dugu. Euskal Herriko bazter guztiak harrotu ditu Euskara Elkarteen mugimenduak. Nik izango nuke gizartea antolatu duela, gizarte mugimendu antolatu bat egin duela, eta era hortara produktuak ere euskaraz izateko aukera jarri du. Alde batetik izan dira kulturaren datzea, beste aldetik edabideak, beste aldetik umentzako jolasak. Nik zentzu horretan mugimendu bat bezala konsideratuko nuke Euskara Elkartea. Normaltasun osoz eta bizitzaren arlo guztietan euskaraz bizitzan jendea egon badagola, beraz hori ez dela amets bat posiblea dela. Eta gero jende horrek gainera eragin jau. Eta arlo horietan guztietan ekarpenak egin ditu besteek ere konpartitu ahal izateko. Euskara Elkartei esker herri askotan lortu degula erabilera dinamika berriak sortu ahal izatea. Lortu degula edabideen bidez euskara etxe guztietan egotea. Lortu degula haur eta gaztentzako iniziatiba berriak sortzea. Eta batez ere lortu degula espazio komun bat nun oso era diferentetako euskaldunek bat egiten duten euskara egiteko, euskaraz egiteko eta euskaren alde egiteko. Euskara eskubidea dela pentsatzen dugu. Baita konpromisoa eta militantzia ere. Baina batez ere, identitatea eta izaera ematen digun hizkuntza. Lanerako, bizitzeko, gozatzeko eta izateko dugun modua. Duela 10-15 urte edo euskaldun bihurtu nintzen, eta nire bizi guztia giro erdaldunean izan dela, eta hortik abiatuta ikustea gaur egun nik neuk laguntzen dudala hainbat proiektu euskaraz eta kudeatzen eta euskaldun berri bezala sentitzea egunean 24 orduak euskaraz bizi zaitezkela eta hori gauza handia da. Edukiz jantzi da nire bizitza zati egun bat bintzat, eta euskal zaletasunan inguruan murgilduta bizi izateko posibilitatea mondozta. Baina egiz esan maila pertsonalian edo maila pertsonalian be eragin eduki badau izan da maila kolektiboa izan dalako enormia, izan dalako talde humano handizia eduki deulako inguruan, talde humano potente bat sortu dalako herrizan bertan, eta horrek garrantzi zeukitza eragin dau maila personalean be garrantzi zeukitza. Euskara Elkarteak herriari bizitza ematen dio. Herria bizirik dago, holako elkarte batekin. Ekintzak herritarrak batzen ditu eta denok parte hartuz, herria bizirik jarraitzen du. Nik eskaini dizkio ordu asko eta asko, baina ez naiz damu gustora eskainitako orduak direlako. Orduan eskaini diot ahal dudan hoberena. Orduak eskaini diot ahalegina eta lana. Orduak sartu dituzte askok Euskara Elkarteetan. Izan ere, kultura eragile, hedabide sortzaile, gazte zein ume bilgune, ekintza eta egitasmo bultzatzaile izan dira eta dira Euskara Elkarteak. Sentitzen dugu, nolabait jendeak erantzuten duela eta modu honean hartzen duela guk ateatzen ditugun ekimenak eta babesten duela, hori da, hitza ez, babesten duela bai.
nik uste guretzako gaur egun euskara lantresna da. Gukoin edabideak eitzen moduz da, edabideak eitzen dakigulako, kalidadez eitzen dulako, gentian ageltzen dalako, eta gentiak azkenean ohitura batetik abiatuta konsumorako be isat derrigor bat sortzen dulako. Ez da euskaraz eitzen dulako. Euskeria tresna bat baino ez da, eta gainera hala izan biako leuke. Horretara joan biako gainake, euskara normalizazioa hori da. Lan sortzaile izan dira Euskara Elkarteak, baina Euskararen normalizazioak voluntarioen lana ere behar du. Eta zenbaitetan ez da erraza izan. Gazteenen artean batez ere koste egiten zaiela, ez urratxo hori ematera, gero jasotzerakoan bai, hori eskeroneko hitzak beti izan ditugu, laudorioak, eta inoiz aldizkaria bera kinkalarrian egon bada, eta halako oharren bat edo piztua dugu zenez, kontuz, hemen bada arazotxon bat, jendea berehala larritu da, eta zenez, nola geratuko gara maiope gabe, ez? Maiope behar dugu. Eta aldozatik bai, nabari dugu jendeak estimoan duela eta maite ere maite duela, baina lanerako hortze daukagu koska txiki hori, Piskat falta da urratxo hori ematea, esatearena, hau aurrera ateratzen nahi badut, guztion laguntza behar dugu, eta orduan ni ere aleginduko naiz. Hor falta zaigu pila. Umientzat oso, bai umientzat eta bertan lanian daudenentzat oso aberasgarria. Gazteen aisialdirako askotariko eskaintza dute Euskara Elkarteek. Ekintzak eta guztoko bat daukagulako ero. Gu prestatutako ekintza batzuk eta estatutan izaten die baina indada zen hau programa eta zena eta adibidez programa eta izaten die saldixan ibiltzera joan. Gustore egoten zara euskeraz eta lan etzegin eta gustore egoten zarelako. Lehenengo ibili ginen ludotekan eta ludotekakoak esan zuzkun, baina ludoteka guretzat gura dinerako esan eta esan zuzkun gaztetxeko basoko gula. Eta berdoan joan ginen eta gabiz gustora. Lagun gehiago inditzugu eta holan, eta han eurixata egiten doenean joaten zara eta han entreten iruditzen zara, ez? Berrian nintzen ez herrian eta apur bat herria ezagutzeko atea izan da Euskara Elkartea, ez? Batez ere jende euskalduna ezagutzeko modua. Euskara Elkarteen inguruan mugitu direnak asko izan dira. Elkarteetako partaide eta profesionalak, hedabideen irakurle eta hartzaileak, kolaboratzaileak, haur eta gazteak, begiraleak, gurasoak, kulturgileak eta batez ere euskaltzaleak. Elkarteetan arima utzi dutenak eta bizitzeko poza jaso dutenak. 11 arrazoi, helburu eta ekarpen. Nik uste Euskara Elkartek batez ere ekarri didatela euskararen alde egiteko eta euskara ikosteko modu berri bat. Eta batez ere euskara lotzea auzolanarekin, euskara lotzea ilusioarekin, euskara lotzea bilgunearekin, elkar hartzearekin. Eta iruditzen zait, espiritu hori izan dela Euskara Elkarteen sorreraren motore, eta gaur egun ere hori dela batez ere indartu beharko genukena, Eragile izateko borondatea neukan neube bai, Euskaren normalizazioen aralde eragiteko borondatea neukan, eta Euskara Elkartea ontu bauneban asmo bera zeukan jendiak, eta modu gozagarri eta atsegin batez jardun gendun hortan, eta gaur egun ere hortan jardu. Euskara Elkartean lanitxiak lagundu dira asko pertsona moduan aztera eta nire burua ezagutzera. Udalekutan bizi izan ditudan esperientzia guztien gaitxik eta... Herriko partaide izaten laguntzen dizu. Herriko ekintzetan, behaiek antolatzen dituzten ekintzetan, parte hartuz herritar sentitzen arazte zaitu. Euskara Elkartean sartzeak suponitu zuen euskal erreferentzia bat. Eta euskaldunekin topaitiko leku bat. Topaguneak Euskara Elkarteen Federazioak 10 urte bete dituen honetan, eta Euskara Elkarteen mugimenduak 25 betetzear dituen garai honetan, atzera eta aurrera begiratzeko aitzakia dugu Euskara Elkarteetako lagunok. Etorkizunean asmatu nahi dugu, euskaraz bizitzeak merezi duelako.